Kaixo, arratsalde on guztiei, gaur Ekirekin, Oianerekin, Itsasorekin, Araitzekin eta Ikerrekin gaude. Eta onartzetako toiloei buruz hitz egingo dugu. Toloak ekainetik irailera jarri behar diren alaiz. Nire ustez, toloak jarri behar dira, jendea guztiaren gandik babesteko. Ez nago ados, ez da beharrezkoa toloak jartzea, txanarekin babesten zerelako. Eta gainera zertarako dago eguzkitarako krema? Eguzkitarako krema ez du zertarako balio. Dirua lortzeko bakarria asmatu dira. Neri iruditzen zait eguzkitako krema botatzen ez baduzu minbizia eduki duzula. Itzara niretzat oso garrantzitsua da, ondorioz, hondartzan itzara behar dugu. Toloak ez daukana, toki gutxi du hondartzara nahi batu. Eta gainera, eguzkitako bat ekarri dezakezu etxerik eta merkeago ateratzen da. Ados, toloa ez dira merkea, baino eskatu laguntza eskatu du egitxari. Dirua beste gauza garrantzitsuetan gastatzeko balio du. Saioaren bukaerara iritsi gara eta ez dagoenez iritzirik bateraturik beste batean jarraituko dugu.